Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Arratsaldeon eta ondi etorri beste behin naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik egiten dugu Gamerauntzia irratsaiora. Bideojokoen munduko gaurkotasuna lantzen dugu nazioartekoa zein bertakoa. Astearteetan 9:00 zuzenean naiz FM-ean, naiz irratian eta ostegunetan Twitchen izaten ga zuzenean 6:30 zuekin txateatzeko aukerakin. Bideojokoen munduan dauden albiste eta azkeneko, ez albistea bakarrik, baizik eta joko interesgarrien analisiak, eztabaidak, euskaratutako jokoak eta bestelakoak lantzen ditugu hemen. Eta nerekin dare, zela ez, Aritz eta Lander, arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Ondo, nik uste dut, pixkat ekaina iritsi da, ja denboradako, azkenengo kapituloa, azkenengo irratsaioa. Azken bigarrena, beste bat. Bai, hori, ia, esaten dugu. Ia bigarrena. Hori da, orduan ia bukatu dugu, eta, interesgarria, aste honetan badare olako ekitaldi berezi batzuk, eta baita albiste batzuk. Orduan, nahi baldin baduzu, zuzenean albisteetara joango eta honek komentatuko ditugu. Ados, segurra. Ados. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Bota Lander. Bai, Damianek esan dabe moduen, ekainien gauz, eta justo gaur topera gabizela esan behar dugu, ze eiru engostan arren, sasi eiru baten sartun gara gaur bertan, jasi dire udako aurkezpenak, bideojokuen aurkezpen handizek, eta datozen hilabetietan zein urtietan estrenatuko dizen bideojokurik handizenak ezagutzeko aukeriko dugu, ez? Bai enpresak antolatzen da bizen aurkezpenari esker, eta beste garatzei txikizau batzuk batute egin da bizenari esker. Gaur bertan hasiko dira Summer Game Fest, eta gero kainak 14 arte luzetzi da printzipioz, kimen desberdinegaz. Aurreko hastien aipatu genduzen batzuk, baina parriro dakargu hau, ondino aurkezpen gehiago iragarri dira, beste bat ja egin da, horrez usteko azkenengo momentuen State of Play aurkezpena Summer Game Fest barruen sartu zen, orduen sasi eiru honen barruen dagoela esan aldugu, gero engo dugu eran hori buruz sakontasunien. Apurotolan errepaso engo dugu harin batien, esan dugu moduen Summer Game Fest gaur bertan egongo da, arratsaldeko 8:00. Gero, gau erdizen Devolver Direct egongo da, oso ondo goten dela, indizen aurkezpen hau, oso kutsu berezizegaz, humori nagusita holan. Eustin deko Guerrilla Collective, ditzela bebai, apurbete indizek edo beste joku txikitxo batzuk batzen da bezen aurkezpena, ekainak 11 egongo da hartzaldeko 5:00. Gero Wholesome Direct, hau komente gendule pasadan hastien, indi politzek eta atseginek batzen dauzen aurkezpena dela ez. Hau ekainak 11, hartzaldeko 6:30 egongo da. Egun bardinien euko dugu Future Game Show, dala beste argitaletxe barik eolako ekimena batzen duzuna argitaletxe ezberdinek esango dugu. Ekainak 11 hartzaldeko 9:00. Eta, ja, por fin, azkenik, igandien izango dire horre, antizik etorko dire, ezta? Xbox eta Bethesdan Game Showcase dekogu. Ekainak 12 hartzaldeko 7:00 eukiko dugu, horre ze joku handi aurkezpen da bezen, bai eurenak eta bai beste garatzaile batzunak, jakin duzu moduen, Xboxek danetarik aurkezten dugu bertan, aldire egon garatzaile japoniarrak, aldire egon europarrak, danetarik apurruet, orduen horre ikusko dugu, segurunik uda honetako jokurik handizenak. Honen ostien, PC-ko jokueri zuzendutako aurkezpen aukiko dugu, PC Gaming Show, hartzaldeko 9:00. Eta urrengo egunin ekainak 14 gogotosan da, gaberdizen, Capcomen txanda izango da, badakigu gitxi gora bera ze jokura gutxiko da bezen bertan, baina landa baik eusa interesgarzik egongo dire. Eta amaitzeko barrio da Xboxen txandi egingo da bena da Xbox Game Showcase Extended, deitzen dana.
ekainak 14 hartzaldiko 7etan. Eta, bueno, bertan asmoa da, aurreko aurkezpen horretan erakutsiko da zen jokuen, gameplaysek eta apurrete sakontasun gehiagogaz, lantzi, ez? Ez dakizuek ja motibita da zabizien, itxaroten, honek azteko, Damian Aritz. Bai, ni bentsate gomendatzen dut, gaur gabian esan duzu, Amabietan, Devolver. Nei Devolverren showa, azkenean egiten daben bideo hori eta beti ikusgarria da. Eta gero jokua egia esan, joan zan urtean, izan ziren niretzat, potentienak ez, baina benetan atentzio piloa ditzu sostena, ez? Eta gero joan gara ikusten, Yomiren moduan, eta olako indi batzuk, ez? Azkenean oso txukuna dienak. Eta gero nola ez, Bethesda eta Xbox. Bai, orden horretan, nire kasuan. Hola, aukeratu behar banitzuan bi, esaten dut. Gero jakitea, gutxi gora bera titulo guztiak danenak eta, bai, baina igual ikusteko eta jarraitzeko asko, horrek. Horre bizet, ados, oso ados. Erit? Bai, nire antzeko, Devolverrena ezin esango dut gaur ikusi, bihar ikusikoet, zuzeneko oso ikusikoet. Gero Summer Game Fest ere ikusiko, osorik ez dut ikusiko, ze lander gezkiz banao 2 ordu dira, gehiagi irutzu zait. Hori izan dabe, bai. Eta horren resumena ikusikoet, laburpena eta listo. Eta gero Xbox eta Bethesdarena, zuzeneko emango dugu Gamerauntziaren Twitcheko kanaletik, igandean arratzeko 7etan, pixka lehenagotik hasiko geha zeurenik itzein ez ze jolaz espero ditugun, rumoreak edo filtrazion batzu baoiegatik pixka ditzeiteko. Eta gero igual PC Gaming Showen imaginatzet aurkeztu do agertu daitekela bi jolazen informazio gehiago. Batena ez dakit, zeuru, besteana zeuruenik bai. Seguru ona agertukana Escape from Tarkoven informazio gehiago, mapa berri bat dago bidean, eta haren informazio gehiago. Lehengo urtean erakutsi zuten, baina oraindik ez dute sartu, beraz. Interesantea da, ze jokoko maparik handiena izango dalako. Eta gero bestea Star Citizen izango litzake. Irutze zait ez dala hongo, PC Gaming Showean, ze bere Citizen kona egiten dutela. Hori da. Baina, esperantza hor dago. Aurrekoan iragorri non Star Citizenek oain diru gehiago biltzen segitzen dula, nik aluzinatu egiten dut. Jendeak erosten dau, nabe pilo bat eta... Hori da, nabe ikazabiztopera, bai. Nik hori aluzinatzen dut, nik aspaldia ez nahi sartu betan, aspaldi. Eta ia gisa esan ez kisto jarraitzen. Eri esan arte, etara dugu zela Eskuadron 40 edo Star Citizen, ya está, probatuko dut, baina ez ez dakit bi aiar nola garen. Nahi irutzen zait, jolasan tematika inez zulo betz bat dala, eta dirua idala irentxita, ez dakit nora doan diru guzti hori. Ja, baina, zerbaitetara beharko dabe, batez ere, motor grafikoa sarkitu ingo dalako, eta... Baina nik uste momentu honetan horten da bizela, ez nabe barrizek eitzen, diseño barrizek, eta hortik diru dataten, beste denak bardin txiela esango nekenik, ze ja denbora pila da bize, akatzpillo bategaz, geusako betu barik, ez? Eta zerbetatea ardute, bestela denuntzioa daukatelako... Beste milioi kobratuta ero, ez zu produktu bat ateratzen jolas final bat. Baina nik imagidot horrekiko dela klausoraren bat edo beste esaten esango da bena, ez? Ez padugun ataten, ez da zer pasetan. Osa, zure ustez, momentu honetan, posible da ez irtetzia sekula, Star Citizen. Ia, baikontez lagun pare bat honetara da bizena, noizipeinen horre barri hartzen dabe, eta esateztie, ez dakizer planeta barri ata dabe, ez dakizen abe barri, baina ez dut ikusten edukize penetan dagoenik, ez, agitzen da bezenak, orduan. Ez doaz aurrera penetan, ez, dabiz eduki gigarrizek ordainpekoak etaten, da horregaz diru eitzen. Eta nik uste hori behar ikusi dabela, ja ez da biela besterik bier, eta noiz bier badaben, engo dabela horretan, ez, sakonduko dabela horretan, baina momentuz, atara ordainpeko gauzek eta aurrera. Eta jolasen bat espero ez zute, zuen kasuan? Urten, ez teko dolan bat ez fitxeta, Ni bakarra daukat. Eta da, Forza Motorsport, sortzia izan horitzakena, orain Forza Motorsport simpleki deitzen diote, baina, haber zer daun. Gran Turismo 7 hor dago, haber kompetentzia iteko gaidan, ze aurreko irratze baten esanun, horre determinatuko du PlayStation 5 erosten detan, ez?
Baina, bueno, PlayStation bosta itzein dugu irratsaio aurretik eta daun prezioan, bueno, topatzen madezu lehen gauza, bigarrena topatzen dezunean, 900 euro ingurutan dabil. Eta hori exagerazioa iruditzen zait. Ezin da. Bai, nik hori, ekainan 12an zazpiretan, Bethesdak ze kontatzen da ben, baina inolako esperantza barik. Bai, ja, Xbox badaikoz joku pila hori egize da, ja, iragarritze dauzenak, ez dakit, Fable dago hor, Abou eta hau dala, haino ez duzte garatzaile, baina, bueno. Osa, joku pila dagoz iragarritze, itxura hona dekienak, eta erakutsiko da bezenak, baina ez teko tolan bez, bat fitxeta dinotena, hau ikusi gudot bai ala bai. Nintendo aldetik bai, baina onjoko ez teu, bai ez tatu behingo da benik edo ez bera aurkezpena, nik espero dut bai, ez? Ez pa nonekaz batera apurot berando edengo da bela, zei hautako zuzerretxi toketan jako, ez? Eta egize da askotan Nintendo, direct batein baino 2 egun harina hau edo iragarri da bela, orduan egiko posibilia ikusti, ez? Orduan horti bai espereko noan, Zelda bat edo da nadalakoa. Bestela, ez teko delan titulu bat buruen nintxeko momentuen. Bai, eman dugu frenatu indala bezala, hau da. Bueno, aurrekoan Elden Ring zeon eta gauza gehiago ez, baina oso, zea da, Bueno, eta gero hori, atzeratu inda, baina imaginatzet gehiago erakutziko dutela Starfieldeatik. Bai. Orduan hori ere espero, Lehenengo gameplays edo bertan erakutsiko da, be. Bai, eta, bueno, The Elder Scrolls betiko txantxa egingo dugu ez. Ez dut erakutziko. Oso arraro izango ditzak. Ez, keba. Ba, bueno, ez dakit ondo irutzen bat zaizu horrengo albiztera pasatzen geha? Bai, eurrera, urrengo gabe interesantia eta. Ba, bueno, urrengo albiztari daukionez, Nintendoak esan dugu ez du hasiera batean egin behar ezerre, baina Nintendo atika albizte bat badaukagu, orain dela aste batzuk Pokemon Scarlet eta Violet azaroan 18an eldiko dianak anuntziatu zituen. Harritu ingin duen Pokemon jolas bat ateratzea, Pokemon Legend Arceus, orain dela gutxi izan dela, hauek ateratzea. Are gehiago gainea, bi dimentsioko jolas bat ingoa zuten, arraro izan ditzake, baina Legend Arceus bezala mundu irekikoa, hau oraindik irekiagoakoa da, eta bastante arraroa, ez? Bi joko ateratzea dimentsio honetakoa urte berdinean. Hori da. Hori, azken urtietako lanik handizen da Arceusegaz, guzti ez arren, baina egize da hori ez da, aurreko joko salderatute salto handiz egon dela. Eta oinolako beste bat atati urte bardinen, eniditzako, ez da harritzeko da benetan. Bai, eta pixa datu bat... Bai, hori, esan zedan, motorraren aprobetxamentua, lako zerbait? Suposatzen bai, arrakasta erlatibo bat eukidau eta erabiltzen dabe eskeleto berdina eta benga aurrera. Bai, baina azken oinartien behi gauza bardin egiten izan da azken finean. Beste Pokemonagaz, eskeletoa hartxiena betikoa izan da honentzako orduen, eta tarde etxen bien, joku batetik bestera temporatxo got esan. Orduen, hori horregatxik dinot. Nik uste Legend Arceusekin entzutela egin batean Pokemon Go-ren antzamdi dauka, eta Pokemon Go-ko jendea Switchera ekartzeko, eta gehiago izango ala Pokemon klasiko baten ohituta da jende antzatein dako mundu irekia. Eta, bueno, pixkat jolasari buruz dazkigun datuak, Iberiar Penintzulan izango zela bagenik egun, Iberiar Penintzulan imitazio egiten du batean. Girotze desberdinak, trailerra ikusten nahi zeate Twitchen zaudetenok, giro ezberdinak haude. Da pixkat Iberiar Penintzula Japoniarren ikuspuntutik, ez? Bueno, bai. Holan da beti joku honek, ez bai. Zela zan, Resident Evil lau ero, iru. Laua. Lauarreni, bai. Ba, girotze ezberdinak egon dira, mendiarritxuak egon goia, lurrez betetako zonak, ondartzak ere bai, logikoa dan bezala Espainian estereotipo horretan. Eta hiri ederrak, alako, zebat atera zan zurmurru bat, Sagrada Familia Madrid ongo litzatekin tokian jarri zuten bezala, gero ez da giregia zan edo ez, baina bueno. Sineste egote, Ez que japonesa holakoak iteko kapazza dira. Eta, aurreko traileran 3 Pokemon hasierakoak ezautu genitun, Espirigatito, Fuecoco eta Quaxil hasiberriak. Eta, orain beste 3 aurkeztu dituzte, Lechonk, Smoliv eta Paumi izena dituztenak. Gezkiz banao aurreko generazioetan ez dauden Pokemona dira, beraz berria dira.
Eta, Bai, kasu honetan be hori, ez da, Espainiako zeragaz girotute, Smolif adibidez, oliba bat da, olibondo zera roia deko. Ja horregaz hasi gara meme pilo ikusten sarietan, ez da, marrazki piloa betiko lez. Eta letxonk txerria hoi zaleizke? Bai, hori da. A ber, urdazpikoan. Urdazpikoa, bai. Esan dugu, oso irudi estereotipatua daukat Espainiaren. Eta bueno, jolasak Pokemon guztiak izaten dituzten bezala, legendario bat izaten da, bertzio bakoitzerako legendario ezberdina. Kasu honetan 2 musker moduko izango dira. Eta bueno, ze jolasa nundi jungo da tematika edo, tematika ingurunea ezautu dugu, baina historia nundi jungo da, pixa jokoa ingo duna da iraganakin eta etorkizunakin. Eta momentuz hori bakarri dakigu, berritasun neko nobeda oso bat izango dula. Nik ez dakit hau Temtem, Pokemonen imitazio moduko jolas badana, ordenaiorako daunak, konsoletarako ere uzen. Bai, konsoletarako badau, bai. Eta arek zaukana zan, ura MMO bezala funtzionatzen zuen, baina juntzit zaitezke, kooperatibo moduan. Eta, hemen kooperatiba sartu dute, 4 lagun elkarrekin ibili ahal izateko. Ez dakitena da 4 lagun horiek aldi berean borroka berdina inal izango duten. Ez dut uste zehaztu da benikolakorik, traileren ikusi dugune da gitxik izan da, hor 4 pertsona batera ikusten dizela, ez? Bale, orduan izango da zea bezala. Temten bezala, zu jendea ikusi iten dezu mapan dabilela, baino ezin dezu interaktuatu edo interakzioa oso mugatua. Eta gero... Aldera bat, Bai. Zeratik etaratzen da Pokemonak askotan 2? Osea, eskudo espada eta ez da. Bi edizio oso errez esan dizut. Pokemon bat erosten maezu beste Pokemona lortzeko o aldatu egiten dezu norbaitekin edo bestela literalki biharren jokoa erostezu. Baina die 2 joko desberdin dira. Ez, aventura berdina, baina demagun 200 Pokemon baldin badira jolasean daudenak, 185 daude batean, eta bestean 185, baina 5 horiek zatik egiten dira. Alde batera eta bestean. Orduan, garbia dago. Egin dago, jendeak 2 kopiak erosi ditzan, oso fama diana, eta... Kolekzionismorako eta saltzeko gehiago. Bai, ze batzuetan bai gotezin aldaketa handiz hauek gidoi aldetik eta holan, baina ez da orokorrena izeten, Normalien joku bardin izeten da bitonteek eriken dute da, listo. Oida. Bai, aitzakia azkenean ez dagoela, aitzakia solido bat, bale. Ez zalantza naukan. Pokemon munduakin albiste txiki bat, jolas honekin zer ikusia ez daukana, baina bai, erabatean badaukana. Erabatean bai. Eta Junichi Masuda Pokemoneko musika sortzaileak Game Freak utzi duela, eta The Pokemon Companyra gehitu da sormen burua izateko. Azken finean, Pokemon 3 enpresetan banatuta, Game Freak, The Pokemon Company, eta bestea da Nintendo ustez bera. Gusto bai, Nintendo bera bai. Deoka egin du, bagarriko musika sarduratu garrean, sormen arlo oso azkardungo lanean. Hori, azken urtitan ez dut uste askorik endabeni Pokemonakaz Masudak, baina, doinu mitikoenak berak sortu deuz, eta gero programatzaile modu not esan bebai uste lehenko jokuetan, apurutanetarek endeuz, eizetez Game Freak berez oso talde txikiz izan hazikera batien. Musika mitikoa dira, ez? Pokemonen lehengo edizioetakoak bentsat. Eta, hori, azaroak, esan dugun bezala, azaroak hemen sortzean aterako da, ikusiko deu. Espero dugu Legend Arceus baino hobeto jutea, bai historia aldetik eta batipat grafiko eta errendimendu aldetik. Baki Switchen limitazioak zein dira, baino Breath of the Wild hor da, eta ez da oztuzarik, Breath of the Wild da honen. Eta, urrungo albiztera pasatzen. Grafikoki itxura hori edeko behintzet, modeloak eta adibidez irisek eta nahiko ondo dauz, gero ikusten da, landak eta olakoak, bedarra aldetik super simpli eresteko zebez, baina, behintzet Arceus baino hobeto txu hau badabela esangoneke. Eta mundu irekia izango gala. Lehen Arceus partziela kasoaz, hemen ez, hemen irekia izango gala. Agindu dute, Lehen Arceusen agindu zuten, baina gero ez zuten bete. Hori da.
Aurrera ingo dugu neba duzuen, Bai. urrengo albizti benaiko luzetxu data. Lehen komente dugu, ez da, udako aurkezpenak ja hasi dizela, ze kontu da State of Play, PlayStationek etzen dagozen aurkezpen honek, oin astetxu bete egin bien, azkenengoa. Bertan, errealitate virtualeko jokuek eta batez be kanpoko estudizetako jokuek ziren, ez? Hartatzen nagusiz da. Gauza interesgarri pila ikusi den duzen, ze nahiko State of Play potenti izen zen. Ez dakizu bizok ikusi zen duen edo, Aritz eta Damian? Etxe komenteko guzberdako... Pasatu zitzaidan gaina ze ikustea, errepikapena ikustea. Nahiko ondo gozan, hori, ez da ritmo nagaz, pipa-pipa, jokuek erakusten, da ondoen jegoan zantzu hori. Eta egiz izan, hasi bilen aurkezpena bera, igual jokurik garrantzitsunagaz. Ze azkenik iragarri dabe Resident Evil Laun, lehen komente dugun Resident Evil Laun horren remake ez, depora pila dara horregaz gueldak emoten, ja magietan gendun, ze bai bigarrenak eta hirugarrenak oingitzi remake oso onak jaso da bez. Eta, esan da bina gaitxik Capcomekoak, datorren urtin estreneko da, 2023ko martxoak 24 PC, PlayStation 5 eta Xbox Seriestan, orduen ja egungo belaunaldirako izango da, eta listo, esklusiboa. Zelan ez, Re-Engine motografiko erabiliko dabe, ja azkenengo, urte luzitan ez, Capcomen, Re-Engine detxetan arren Capcomen jokutanak erabiltzen da bien motografikoa da. Eta, esan da bien agaitxik, joku originala mamisen mantendu nahi dabe, baina dana guneratute, ez? Mekanikak, historizoa, grafikoak bai, zelan ez, hori dana barriztiongo dabe. Espainiarekiko dauden estereotipo hori mantenduko dute. Hori junaz komentan, no? Jantzadan ez, kutsu heldu hauekiko dugu, ez? Ikusten da trailerrien, Leon Kennedy protagonisti hor, nahiko zerizotxu hau, ez? Ze, joku originalak, nahiko egoera berezitxu ekitzen bazen, bai historia aldetik eta bai pertsonajen aldetik, ze, jakingo duzu moduen Espainian kirotute dago, Espainiako herri galdu batzutan. Eta, Japoni erradizen moduen, Espainiarronek asentu mexikano dekie, eta nedari ikusten dugu bertan, Bai, eta jendea oso paleto bezala irudikatzen dute. Hori da. Humorik azartzeko besterik barik, ja joku mitikoan bihurtu da, eta bertako estereotipo da, ez? Estilizazio hori, ja mitikoa da. Komentu dugunegaz gain, lehenengo trailerra erakutsi bien, nahiko itxura hona dekola esan behar dut, o igual eszenariz aldetik eta kokaleko aldetik jate horren beste guzti, nahiko gitzi erakutsi da bene, soinoko tartieki hobetzeko. Esan behar da bai, PlayStation VR bi errealitate virtualeko gailu egaz bateria garretasuneko dabela. Ez da bezan zetarako, exactamente, baina bai izan dabe Resident Evil Village, 8. atal honetarako, VR modue presentan da bizela. Izango da, harinauko agaz, 7. agazen bien moduen, hau da, joku osora, VR-en jokatzeko aukeri egongo da. Nahiko ikusgarrizea dela, ez? Normalien olako jokuek kontuten hartunde, Resident Evil batek grafikoki nahiko potentia dela, oso ondo da, zentzu honetan. Bai, horra doz. Gero aurrengo du jokuek asne bado zuen, ze Final Fantasy amasei, bai. Izangoa, errealitate virtualeko betaurreko berriekin, ez? Hori da, bai. PSVR bigaz bakarrik eta PlayStation 5 bakarrik imaginatu dabe, bai. Osa, laurako ez dugu balizoko. Vale. Hoize, aurrengo dugu nahi bado zuen, ze Square Enixek azkenik barriro erakutsi dugu Final Fantasy amasei, oin ez dakit jazen bat iragarri bien, eta ordutik ona ez dugu ezer ikusi. Eta, 2023ko udan estrenetako asmoa dekie, PlayStation 5-erako ziurtatute dago, baina, PC-erako bezaten da badabe baietz, oinoko Square Enixek ofizialki esan ez da benarren. Eta, hemen akzinoa izango da nagusiz, ja astu txandakako borrokak eta Final Fantasy noiko hori ez da, ritmo geldoa, ze hemen da akzinoa topera, jakan eslas borrokak hor, izpatak egaz, besti eurredatzera, eta zori bakarrik, gero aurkeztu da zuen bai, betiko inbokazioak ez, Final Fantasykoak, Ifrit eta Shiba da konpainia, baina oingoan Eikon izan eukiko dabe, eta Google protagonisti olako bat izango da, orduen, eukiko dugu solako kolosoan borrokak ez, bizibarrak azeta dana, izango gazan, borroka joku beti izango gazan moduen, eta egizan oso ikusgarrize da, niri honek azko guaz beti paseate, da dizela super ikusgarrizek, eta gero azkenin aspergarrizea dizela, baina betxe talerra ikusitxe, pasada bat, Final Fantasy amasik, kriston itxurieko. Eta esan da bena gaitxik, ja joku ebera bukatute dau, ja aziratik bukara arte jokatu leke, baina oin da bizela, ja azkenin gauza fintzen eta joku. Eta urte bete fintzen, A ver.
Bueno, ikusi dugu batzutan biharrezko dela, ez? Zuma biderrez pase zoritxarrez, da... Bai. Bai. Baina, bueno, oso itxura honadeko bentset, eta nik uste saliek posi dauzela, Final Fantasy honegaz, eta dekon itxurigaz, igartzen da Square lana itzen da bilera honegaz. Eta gora ipatzeko da, kontuten hartun du, oin nahiko gitxi, zazpigarrenan remake ikusi gendule, Final Fantasy 14 gaz behar da biz, ez da eguneratzen denbora guzti zen, orduen oso ondo. Final Fantasy izango da edizio gehien dauzkan jolasak, zenbaki handiena daukana? Kuriosea sartu zaio, ze 16 ikusi eta pentsatu, jode, 16... Zenbaki aldetik, ez? Etinezu Bai, zenbaki bakarrik... aldetik. Amasei eta gehiago dara, ez? Pokemone pasatzen du, zeurak. Claro, eta... Bueno, eta Pokemon, neri Pokemon kontado esta zona gaitik, esatea Scarlet eta Violet bidiela. Bueno, bai, hori beste bada. Bai, Bai, 16 garrena izen da, izen leike, Egongo da beste bat, seguru baietz, baina... Jolasen bat, 16 garren ediziora iritxean. Ez dakit, ez zait okurritzen. Ez. Vale, nire txorradak. Aurrera, Ez. PlayStationen aurkezpena ezen arren PC-erako joku ikusi duguz. Nik Returnal espero neban, baina ez handizeo bat izen da, ze Spider-Man PC-era atorko da, bai Marvel's Spider-Man lehenengoa originala PlayStation 4ako argitaratu zana, eta bai Miles Morales espantzino modukoa, ez? Espantzinoa bigarren atala moduen deitxu aldana. Espantzino da? Ero joku bat aparte? Joku bat aparte da, baina espantzino moduen funtzioetan da bela esan lehik, ez da? Joku originaleko gauzak hartzen duz, elementu danak, bueno, ez da hor tartin dau, bitxartin dauela esango dugu. Ze Spider-Man 2, jaira garritxe dago, eta hori zingo da pelerako. Eta honek zuk uste dozu Steam Deckak mugituko dituala? Nik uste baiet. Igual, bueno, horri bilko da, karo, da remasterra, Spider-Manen, lehenengoa PlayStation 4ako urten zan arren, hau da PlayStation 5erako urten zanan remasterra izango da PC-koa. Orduen, horri bilko da, ia gaidan. Baina hori, esan da bezia, esan. Bai, zuk esan zuen espantzio horietan ibiltzeko Miles Morales da, ez? Bai. Hori, nik entzuna haugat onna dala, edo jendeak iritzona zaukala, eta hor ibilializateko jolas originala auki behar dezu? Ez, aparte duaz. Aparte duaz, bai. Eta PC-ko kasuen beholan izango dela imaginita dut. Ganera esan dabe, originala urtengo dela abuztuak 12, eta Miles Morales udazkenien, orduen, hori ez da, bata bere bidetik jungo da, eta listo. Portak garatziz harturatuko da Nixxes Software, hau dala oin hilabete batzuk PlayStation Studios eragitxu zan garatzaile bat, justu honetarako, PC-erako portak eitzeko, ez? Orduen, espero dugu ondo gotie. Ja honek harturatzen ziren Square Enixen port batzuk eitzen, adibidez Tomb Raider eta holakoak eureken izan, eta nahiko ondo gote ziren, orduen, espero dugu baietz, nahiko desentik zetie. Vale. Baina, hori ez da esan duten moduen, nik espero neban beste joku bete gotie PlayStationekoa PC-erako, Returnal, eta alan dabe zurrumurru pila dauz, ez? Oineko joku gizak ikusko duguzela. Bai Returnal eta Sackboy Epic Adventure, horrek Steamen datu basien filtre ziren, euren izena barik, baina antzadan ez hone dire. Gero, Last of Us Remastered bebai filtrezan PC-erako, eta untxe momentuen iragarri deusonik PlayStation-erako. Uste dut, azarorako edo esan dabela argitaratuko dela, así que seguro nik hau PC-era alduko da. Eta Ghost of Tsushima be agartze zen Nvidia nor GeForceen filtrazioan, ez? Orduen honetana segurunik ikusingo dugu. Bueno, aurrera segiko guarinari, bai. Detaile txikera, aspaldi izan genuen, PC-ko merkatua, albo batera utzi zindezun pastel oso goxoa dala, eta ikusten da. Xbox juntatu da, eta Sony atzetik jarraitu du. Zalantzari barik, ze aurtengo tekinek, aurre ikusitxe dekizenak oso galtuk ziren, 300 milioi usteo dolar edo lako pasada bat. Eta ez da harritxekoa, karo, aurten atako dabe, God of War atara dabe, Laster Uncharted, untxe Spider-Man. Bakarrik The Last of Us faltea, hori da Sony urrengo joku handizentako, ez da besterik. Orduen, bai. Ez ikusten da... Gran Turismo. Gran Turismo. Baina ikusten da all-in doa zela, gero Horizon, lehenengo badau PC-en, orduan ja bigarrena egongo da labe aurre ikusteko da, bai. Bueno, da hori, aurrera ingo dugu, azkenin berandutzen da bizku dainoko gauza asko deko guzko mendetako. Street Fighter 6 ikusteko aukeriko egin duen bai, datorren urteko da PC-en da bai kontsola barrezetan, trailer berri nahiko ikusgarri beterak utzi bien, da lehenengo biderez jokagarretasuna ikusi den duen,
lehen borrokalarizik ikusten duzen bertan bai, Ryu eta Chun-Li mitikoak egongo dire, gero Luke eta Jamie barriz bai. Eta, bueno, pertsonajien zerrenda osoa filtrein da, ja danak ikusi lehik ez, eta benetako filtrazioa da, ilustrazioak eta dana agertzen dute bertan, ez? Horri ikusi lehik olako Ken nahiko ja sarkitu gogortu eta ikusten da. Eta, bueno, Blanka, Dalsin, ez? Betiko klasikoak dauz, eta borrokalari berriz bai. Alan dabe, igual aipatzeko dana da, tal estetikoa, ez? Ze trailerien hasikera baten, ikustu zen hortan oso grisezala, ez? Kolore bakoa eta holan, de repente horren mugimendu berezizekaz, grafiti moduko efektu berezizek sartzen hasten dira, eta jokuk pila irabazten dugu, oso itxurana deko niretzat, ren jain motorgrafikoa gazen dau, lehen komentu dugu moduen Capcomen ja berezko motorgrafikoa da, eta oso ikusgarri zen nire pila guztiate, eneban askorik esperoz bosgarrena, horrer dizke geratu izen da, ezta? Gero amaieretako apurbet Lander galdu dugu. Berreskuratu bien, baina ditzen dana. Eta bertan egongo da olako Metro City, dala Final Fighteko irimitikoa, ez? Biten maponetako irimitikoa. Eta bertako kalitatik ibiltzeko aukeri egongo da, borroketan parte hartzen, ez? Imaginatat gure pertsonaje propizioa, avatarra sortute, edo igual Luke-gaz izango da, antzadan ez hau dela protagonistia. Bueno, azken batien emoten dugu lan nahiko sakona da bizela haitzen zeigarren atal honegaz, eta salik espero da, bez? Bosgarrenan txasko horren hostien, ja, benetako Street Fighter bat gure dabe. Ikonoa aldatu dute? Hainbeste keja Bai. Vale. Oino kosta oso politxe, baina itxura hobiedeko. Vale. Ez da horren generikoa. Eta, bueno, nahi baduzun apurbete eurrenengo dugu zerrendatuta azkenak. Dekalisto protokol ikusi gendun, dala olako beldurrizko Dead Spaceen garatzaien joku barrize, oso itxura honagaz. Horizonen UR joku ikusi gendun bebai, No Man's Sky bebai realitate virtualin egongo da. Stray, dala olako katu baten joku independente bat oso itxurona dekona, ekainak emeretzi estreneko da PlayStationen kontsolatan dauzto pezerako bebai. Gero Tunic, dala bebai, oingitzi estrenedan indie joku bet, olako oso zelderoa eta oso politxe, haue PlayStationen alduko da, oin hartien bakarrik Xbox eta pezerako egon da, baina iraiak 27 helduko da PlayStation kontsolatara. Eta nahi baduzuen, ja honegaz amaitxiko State of Play-egaz, ze joku gehiz aurrako txiko bizan, baina nik esango neko nedizela, hola, azpimarratxekoak. Oso ondo. Damian, zure Rocket League ingurukoa... Bai, bueno, kontua da, gure ekimen propio bezala, aurrekoan Bilbon egin zan, klikasan Rocket League txapelketa buruz itzen ginoan, ez? Aurreko saioan, ez dakit gogoratzen duzuen. Bai. Eta, bueno, sekulako arrakasta izan zebanez, Euskal Herri osoko bideojokazalei zuzendutako antzeko ekimen bat prestatu dugu. Orduan, izango da binakako txapelketa bat, ekainan 24an hasiko da. Ez dakit bakarrik ekainan 24an lehiatuko dan, egun horretan dana. Bai, egun horretan bakarrik izango da. Arratsaldeko 6:00 arteko dekogu eta bertan jokatuko dire partida guztizek. Hori da. Orduan, ja, finala eta guztiz jakiteko, atzalde hori reservatu, eta ez da bez, itxoen behar ez, egunetan eta geratu, eta hori da. hartu egun hori, eta egin. Eta, bueno, irabazleak izango dau, orea, ez? Hori dela garrantzitsuena, irabaztean orea. Da bere izena hori ikustean orea, eta, bueno, baita 25 euroko opari txartela, bideojokoak erosian izateko. Bai, zehantzat. Parte hartzailako zehantzat, hori da. Bikote irabazlearen partaide bakoitzaren zat. Eta, bueno, komentatzea baita ere, Eusko Jaurlaritzaren babespenak indagoela txapelketa hauein da, beraz, hori ere, aipatu beharra daukagu. Eta, bueno, animatu apuntatzera, ze jolasuneko divertigarria da, eta, bueno, ondo pasatu, arratsalde bada txapelketa, eta... Azkenean, kotxeak eta futbola. Futbola, bai, hori, Txarra izenaren ondo paseko dugu, etorri, bai. Bai, pizkat soramena, ez, da barre batzuk, bai, besterik ez da. Eta, bueno, azkenengo albistera pasatuko gea, aste honetakoa, eta, bueno, Azkue Fundazioarekin batera dakizuen bezala, baina,
aurten 5. urtea egingo dugu, joko teknia egiten degula. Eta, aurreko joko teknietako hitzaldiek hartuz, 2018, 19 eta 20ko hitzaldiak hartuz, liburu bat sortu dugu, egin dugu. Azko fundazioakin baita ere lankidetzan. Eta, argitaratu da liburua. Eta, non irakurri ezakezuete irakurtzen nahi bazute? Azko fundazioa Bizkaiko liburutegi publiko guztietan banatu du. Hala ere, Game Irauntzia saiatuko da Euskal Herrian zehar dauden beste liburutegi garrantzitsuenetan zabaltzen. Baina, kasualitatez ezin bazute horietako batera joan, edo erosotasuna nahi bazute. Jakitea, Game Irauntziaren zein Azko fundazioaren webgunean daukazutela liburuaren bertsio digitala ikusteko, guztiz doainik da, hori izan beharra daukagu. Eta, liburuskak 14 testu... Nik ja tabletien dekot eta oso ondo ikusten dela esan behar dute, hortzak jartzeko itxel dago. Eta, 14 hitzalditako testuak biltzen ditu liburuskak, gai ezberdinak, denak jokotenian tratatutakoak, adibidez Euskal Bideojokon historiak, ekoizpenaren inguruko hitzaldiak, diseinu eta animazioak, itzulpegintza eta lokalizazioan ingurukoak bai, bideojokoen kontserbazioa, bideojoko zaharrena, retroena, feminismoaren ikuspuntuare badago bideojokotan, eta beste hainbat gai. Eta, aipatzeko da baita ere, bideojokoen munduan genero arrakala bat izan da, egunero gutxiago dena, zorionez. 3 emakume daudela autoren artean, hitzaldi horietakoen artean. Eta, esan beharra daukagu, liburua oraindik ofizialki edo aurkezpen ofizial bat ez da egin. Gure Twitch kanaletik aurkeztuko dugu. Momentuz eguna ez dago erabakita, gizkiz banao, Lander? Uste dut ez. Oin pasan hastin izan ginen aurkezteko, baina arazo batxik ezin izan gendun, eta oin data barri bet jartzekotan gauz, eta betiko lez, gure sare sozialetatik eta jakinaraziko dugu, ez? Hori dakigunean. Bai, adieraziko dugu, eta zuzeneko bat ingo dugu liburuaren aurkezpena egiteko, eta pixkat tratatzeko sakonago informazioa gehiago nahi bazute, eta, esan dugu bezala, liburua debaldekoa da, euskaraz dago, noski, eta pixat hori aurreko joko tekniatako retrospektiba bat egiteko bezala balio du. Eta jakiteko nondik gatozen ez, joko teknian. Aurtengoa 5. edizioa izango da. Eta aurrekoetakoa. 2021koa falta zaigu, baina hori urrengo... Hori, gure asmoa izango zen, aurtengoa eta pasan urteko bai antzeko zuzerritxi horrekaz, ezta? Baina, momentuz oso ondo da lehengo 3 edizio honen ez liburu sortu bali izena, gure txatarro egoteko modukoa da. Eta hori ez, komente dugune, doan eskuratzeko deko zue, orduen ezin zu galdu aukeri, ez hartu, gure webgunera eta bertan topeko zue, eta bajatu bertatik, begira gotateko. Bai, oso ondo, oso polita geratu da liburua, eta edukiare oso interesgarria. Hori da. Eta, albistekin amaituta, pasatuko gara analizi eta edukietara. Eurrera. Analizia. Eurrera. Hirugarren aldez gaur, ez? Ja, honen inguruan. Bai, baina jadana petxeta gonda. Merezita. Analizizen txoko gazasiko gara, eta lehenengo jokue ja komentu dugu bat da, Resident Evil 4. PlayStationan State of Play honetan ikusi dugu, baina, zurrumurruek aspaldi danek etxuten izan dugu zelez. Eta egiz izan, nire bideokorik guztuko notako da lez bai, haure hartzia erabaki dut, ez? Egiz izan urtien behin edo 2 urtero, barez jolasten dut, ez? Nire PC-tik inoz desinstaletan ez da joku horitakoa da. Eta egiz izan joku berizitala esan behar da, Resident Evil zalien komunitatea hausteko balio izen ban joku izan zen, ez? Beldurrezko saga honen ohiko mekanika danak eraberritxoen basan, Capcomen 4. atal honek, obra nahiko berriz ez, eraberritzaile prestatute, hemen kamera finkoak ja alboratu itzen biezan, mapa labirintikoak eta aurrera atzera ibiltziten txinoan ja astu horretaz, pusliek gainditzeko horre inventarizak kudeatzen ibili izeti eta astu horretaz,
Resident Evil 4 akzio da nagusi, baina beldurrek bertan jarraitzen dugu, ez? Laugarren atal honetan Leon Kennedy bueltesan, niretzat belazala protagonista mitikoena, Resident Evil 2ko protagonista izan bera, Claire Redfield-egaz. Hau izan nire lehenengo Resident Evil, Nintendo 64 kontsolan, orduen, beti karein hori ikutxatez. Lehen kometu dugu moduen Espainian girotute dau, herrizkak, gazteluek eta lizak bizitatuko dugu, ez? Bere girotze berezi horregaz, berezi zein maitatu horregaz. Egize da, adibidez, herrizkak eta hori, ez da, gazteluk eta super ondoen jedauz, da jokuet, depora guztien eurrera doana. Ez da oso luzie, baina eurrera doa. Lekut ezberdine jartzen da biltzuz, girotxi partekatzen da benarren eta nadu lotute, ez? Zelan pastana leku batetik bestera, eta oso lortute da, niretzako zentsu hortan pasada da, ez? Leku batetik bestera biltzie, azkenien pasilloa dire, korridori dire, baina daul dana modu batera, ez, pentseta eta gidatute, ez txule sentzazin hori emoten. Esploretako dau pentseta aurrera tatxera biltzeko, bai, munizinan bile, objetuen bile, ez? Eta orduen zauz galdute, ez? Ez tekozu sentzazin hori de eurrera zabiz, ez? Eurrera atxera apurut leku datatik ibiltzen, zentzu horretan oso lortute dau, eta olako jokagarritasun ziklo bat sortzen dugu, gero komentikoten kosa bategatxik, oso erakargarzi dana eta jokuri bere sarmi egoten dutxena. Komentu dugu moduen, ja kamera finkoak ez dauzkasunetan, hemen sorbalda gaineko ikuspegi badekogu, tanki kontrolak bai mantentzen dire eta mugimendu mugatuek, orduen, egiz izan, lehenengo bidez hartzen duzu nio jokue oso kontrol eskema arraroa deko, ez? Eskumena da azkerrera etxen basun joystikien, zure personaje piratu itzen dugu, ez? Tanke baten moduen. Eurrera da atzera alzu, baina kamarie bakarrik eurrera behitxoten dugu. Apurut alzu bitxu albotara, baina oso gitxi orduen zauz oso mugo batute. Emoten da bena olako, ez, klaustrofobi zentzazio bat, oso horbildeko zu personaje gaitzik, eta orduen datortzen nien, etxaizek eta arazotzen, ganin deko zuz, ez? Kustizuz oso hurbil. Eta hori izan azken batean bilatzen biena. Kamarak horren urrun egon biherrien, akzinotik, urbildu alik eta gehizen, lehen pertsonako joku bat izen barik, ez? Bueno, iruditan lander barkatu baino, kurioso zaiten zait, Twitchen ikusten nahi dianak, iruditan ikusiko zuten, eta ikusten da Leon Kennedyk daukala inventarioa gestionatzen, eta dirua dauka, eta 2009 peseta agertzen dira. Pesetak, bai. Gogoratu dit, epoka bat aspaldi basatu genuna. Eta, kurioso, pesetak egotea. Ia rimekin mantetzen da bezen, pesetak ziren eta gero urrezko lingotiek eta hartzen denun, oza, esan gutxu hemen, bakotxa bere kontura. Bai, pesetak oso garrantzitsuk ziren eta niretzako jokarretezun ziklo horren gauzarik importantina da, ezta? Hemen munizioa eta armak eta garrantzi handiz hartzen dabe, depora guztien egon gara armak lortzen o parrizek, horreko hobetzen, adibidez, pistola piloko dugu, eskopeta piloa, baina, hobetzeko aukeri egaz, baina desberdintzen goaz, ez? Baina, jara, honek hobetzeko dirua bierdugu, peseta bierduguz. Eta honek lortzeko biderik onena da, bai, etxaizek iltzie eta euren korpuetatik atatie, baina bai, sekretu moduen dauzen altxorrak atzen juti, ez? Askotan besteri pari, izango dire, ez dakit, holako diademak edo bestelako bitxisek eta olakoak, baina batzutan kombinetako aukeri edau eta oineko altxorra handi zebe lortzeko. Orduen, eta gero horrek saldute, diru lortzen dugu, eta oineko guzageizago betu, ez? Ordu, joku da biltzen pora guzti zen, olako ziklo baten eruten, tiroketak, gehi esplorazioak gauzak lortzeko, gehi gauzako betzen joan, inventarizak gero kudeatzeko be, nahiko sistema berezitzeko olako maletin moduko be da, eta zu jun bizarako esako ordenetan, ez? Objetu bakoitzak, espazizo mugatu betartzen dugu, eta horrek ordenetan jun berzara, alik eta guzageitzen eruteko. Orduen da olako, ez dakitzen esan, ordenetako, ez, dana ondo kudeatzeko sistema bat, tiro joku baten ganien, beldurizko joku baten ganien, super ondo funtzietan dugu, eta super erakargarri da, ez? Niri, berdan, partida barri betasi eta barri dotana petxetan juti, oina bolan enbierdot, gero ez dakiz zer lortzeko, gero hau lortzeko, eta lortu dabe joku bete itxi, eta behin da berriz errepikatzeko super entretenigarri zen, ez? Esan duten moduen, urtero jolasten dutela, ez? Ziklo bat hor. Lander, galdera bat egitea nahi zut, eta hau, ez dakit zalei, garaiaretan zu jakingo zu ondoen, zer irutu zitzaien. Iruditan ikusten nahi geha, eta zuk ere zuzeneko aintzen nunean ikusi nun eta harritu ninduen,
Resident Evil aurrekoetan, gezkiz banao, lehenengo eta bigarrengoan bai bentsat, aurkariak zombiak dira, ez? Eta hemen aldiz, herritarrak ez dagoate zombi txura baizik eta ematen dute, ba oso pertsona, lehen osan deguna ez, estereotipoatik, paletoak, herriskakoak, oso... Nola esan nuke ba... Ez da, paletoak oso deskuidatuak eta... Jendeari zein iruditu zitzaion komunitateai zombiak aldatu zituztenean. Agian gero hauek gaixotasun T-virusa da, ez? Resident Evil. Ez, hemen beste gauza bat aurkeztu bie. T-viruse da joku zarratako zombi zen viruse bera, ez? Baina hemen beste gauza bat aurkeztu bien. Bueno, esan dugu, ez da, agur kamara finkoak, agur inventariz eta bar, eta agur zombizek be, bai. Ja, hemen ez dau zombirik. Dagoena da beste kontu bet, etxen dela Las Plagas, hemen, bai, etxai guztizek izenak gaztelaniaz deki ez. Las Plagas da olako parasito moduko bat, pertsonak kontrolatu etxen da bezena. Eta batxotan ikusi eizen da, bera parasitoa. Baseleke, oza, itxuraz pertsona normalak izen arren, batxotan igual, purua apurtu ditzazu, dota nadalakoa, eta barrotik monstro bat urtetan da. Hori da horirik kontroletan da biltziena. Iritzi aldetik, nik uste dutanetarik egon zela bertan epokan, batxuntzako bari, ez da, ikusten bien, goitxi bera barreztu biela eta ondo iruditzi jakian, eta beste asko kure bien, betiko Resident Evil, ez? Bai zombizekaz eta beste danagaz. Nik uste dut ondoen biela aldaketa honegaz, gero egize da urrengo jokuetan ja junen jakiela eta... Bai, Afrikakoa dana... Zeda 6garrena da o 5garrena? 5garrena. Bueno, 5garrena kritikak onik ez dut inoiz irakurri. Nire guzti da hori jokue, baina da Resident Evil laun mekanika izetanan mantetzen deuz, baina joku txarra da. Orduen ulertze du bai kritika horrek. Gauza batea txik irabazten du piloa, eta da kooperatiboa. Kooperatiboan jolasten baduzu joku horretara. Ondo jolasten dakil lagun bategaz, kristona da. Ja, irabazten deuz 5.000 puntu. Pasada da. Baina bestela laugarrena joku hobi da zentzu danatan. Eta gezkiz bana, jolas honetan dauden estereotipoak, Afrika joan da oraindik gehiago egiten dituztela. Segurini bai. Areagotu egiten dituztela gainera. Segurini bai. Baina hori ze, ez? Oin remakeagaz gauza asko aldatuko da bezala moten dugu. Nik uste dut laugarren Resident Evil originala oso ondo mantendudan joku da. Bai grafikoki, bai jokar desan aldetik, zesta bolako beste jokurik. Orduen, hori ez da, bihurrezko jokuen sali izen da, bai ala bai jolastu bihurrezko joku da. Ze joku honegaz beti pastan da moduen, ez da oso luzu izeten, eta arrapetan batxun, arrapetxu, betiko da, listo. Orduen, gaur egun hori. Nigo nintzen ikusten, ia posible neban VR-en ipintzia. Eta uste dozu ez etopa nebala, baina neban... Bai, zerbait badao. Baina VR bertxinoa dau berez, Da kontu da Oculusen txako dala. Hori da, baina Oculus euki barik. VR uste bat zeuala, bai, moden bat. Programatzuk zete izuna. Oculusekoak pasatzizkitzu zurera. Baina gauza arraroa. Honetan ikusten eta ene banin, azkenian, baina... Bai, kriston benia da, VR bertxinoa oso ona dantza, eta bakarrik Oculusena mugatxe, Bai, hori, neukan gogoa probatzeko horrekin, zuzenian. Bai, pena. A ber. Gero aipatu behar dabe bai, oin aurten atara dabe sale batzuk Resident Evil 4 HD Project moda, eta da nitzako dauen modikonena joku bat nintzako, oza, da pasada bat. Barriztu da bez modeloak, argiztapena, testurak, dana, oza, benetako remaster bat dabe goitxik bera, eta atzera jolasten, daztuzu ikusten horren beste desberdintasun dagoenik. Dinizu, jokue originala olakoa zan. Keba, azteza alderatzen bata bestiagaz, da, zain da belana pasada da. Tipo hau da katalana da bera, eta hain da bena da, joku originalak hartzen deuz, liza askotako, eraikin askotako, itxurak eta argazizek eta erabili bizen Capcomekoak jokuen itxeko modeloak. Tipo hau, lekutera bidaietzen egon da argazizik ataten, ez? Kriston lana hitzen, atzeko lana hitzen, barriro berak eratzeko danak, eta pasada da benetan, oza, jokunen sali bazaren, modo negaz, flipen gozu. Lander, zuzeneko aintzen unean, modo hau instalatuta zen?
Bai. Vale. Ja, Ez que- ospatzeko inoan. Ez que PlayStation 2 izateko testurak eta resoluzio oso zea irutu zitzaidan. Bai, txarrena da Capcomek atara bala HD berzinoa PC-erako, baina azteko zer HD. Da, bereizmena egonda da, eta modeloak supertxarto da osoinoko, ikuste zuzin bintarizoan adibidez bedar mitiko Resident Evilekoak eta Reskalatu simple bat eta lau listo. poligono dire, oza, ez da izteko zebez, ba. Ba, esageragoa, testurak eta zela egin dituen. Igual ez modeluak erak, baina ingurunea asko aldatzen da. Gana tipo honek, Albert Marin deitzen da katalan hau, bere YouTubeko kanalien deko zen bidizoak, bera jolasten eta asaltzen, aldaketa danak eta zelan dauzen da holan, da oso ondo da, oza, tipoana pasada da, oso ondo asaltzen duz ganera eta ikusteko modu da. Jo, Ba, apuntatzen dugu, Albert Marin, esan duzu. Hori da. Bai, oso ona. Bai, nik bentsat YouTubeen baldin badugu aukera, bilatzeko Resident Evil 4 HD Project 2022 eta dakuzu aukera ipintzeko original versus remaster. Eta hori, azteza ikusten diferentziak eta baina sinestezinak, zelako lana. Osea, ez bakarrik aktu eta testurako betu, baizik eta sormen lana bai dago, mondotza, ez dakit, bere ideak ere sartu ditu. Gauza txikiak, baina ez dakit ikusten da, ate bat eta adorno guztiak berri sortuta berriak. Eta hola. Lehen dana ikustezala horre borroso, eta ointxak berak endeuz ondo, zetasun danakaz, bai, pasada da. Baina artista izango da, ero artista dauzka inguruan, edo... Ba, nau seguro. Atxo jolazten egon nintzela, justo topere ban olako gela sekretu bet, badin jotxo betu urtero jolazte joku honetara, da flipetan, hau leku nik ez dut ezagutzen. Da sartu nintzen, da san berak tipoak eniko gela berezi bet, argazkizek kasunek, komentu dut argazkizek sartunde, berak eniko modelo batxuko erakusten da holan, da, kristana, oso ondo. Lan irauzen egun danak hor marketa horman, en plan, kartzelan egon gasa moduen danak txak marketa. Baina ez que armak eta danak bermodelatu ditu, osorik. Bai. Pasada. Endoz, bai modelo normalak, gehi bai inventarizoan dauz kalidade handiko modeloak horre bebarriztu indeuz, que pasada da, dana ende gotxi bera. Ez deten ulertzen da, nolatan Capcomek eta olako kasuetan ez dion egiten artista hauen duen nahi zerbait ordaindu eta sartu ofizialki. Eta ofizialki sartu, hau da, lan bat egin dizute zoragarria, pagatu jozu zerbait simbolikoa, beretzat. Ero gehiago, Capcom izan da. Gaina, seguru nago Resident Evil 4 HD hau ateratzen baute Steamen, bueno, 2 ordutan lortzen dutela, tipo horrei pago joetenan, 10 aldiz kantitatea. Hori. Hortaz. Baina, bueno... Haran da bekauko gatzik esan behar dut, bentset hau ez da bela hain zizan desiz bat eta kendu. Estimeko jokuen paginien, uste dut hori daula, finkatute dekila eurek eta dana modan proiektu eta dana, oza, ari ze. Orduen, gitzinez hori izan berriak ekauko hankoari. Ja, bai, birola. Eta bale, guela zuen beste analiziaz pasiko gara. Denboraz, azkar-azkarra inbergaduz. Bai, gustako jaten komentario bat egitea, badespada, gero astuko jat. Dago, datorren hastian Epicen, Supralan izeneko joku bat, ez dakit ezagutzen dozuen. Bai. Neri bentsat oso originala bentsatze jat, puntazoa da, eta benetan merezi dago, datorren ostegun atxaldian, bostetatik o seiretatik aurrera, duan batu izango dezu zuen liburutegira, eta Supralan da joku oso original bat. Muñeko batzuk bezala, panpin batzuk jardinekuak, eta historia badauka, eta mekanika batzuk oso bereziak, eta benetan ni sorpresa bat eraman eban, da, ez dut esango portalen alturan, ez dakit, baina bai, niri bentsate freskotasun bat emozostan, aspaldien ebana jasotzen. Nik uste dut olako Humble Bundle batetik digotela edo, eta ez dut inosporo, osake, mongo txat. Benetan, hori da, eta gomendatzen dute probatzea, ni probatzen hasi nintzen, eta arrapa honin joan, euneko egun. Bitxo, haritxek arrazoideko, eta denporaz justo gabiz, osake, beste albiste basartzeko aprobetxeko dola salto baten. Datorren hastien, hasiko da Steam Next Fest, dala hau Steameko demoan jaialdi hau ez. Eta, bueno, ni asko guzti baten ekimen bada, kainak 13 hasiko da arratzaldeko 7etan uste dut.
Nire asko guztiaten ekimen bada, ze bertan biltzen dabez eundaka demo, ez? Eta dauz jokuek ezagutzeko aukera hori dekozu, eta oso ondo dauz, bai, berak Steamek komentatzen dutxun, ez? Komentatzen dutxuz algoritmoan bidez, bai zuri gustuko atxuzenak, baina oso ondo daue bai, ze gero sarietan edo Redditen edo danadalakoan, jentiek bere komendizak emoten duzu bai, eta holan jokuek ezagutzeko oso bideona da. Ba, bueno, komenten nahi dutalan dabe, ze bertan bi euskal joku egongo dire, eta horri buruz itxeitxe importantia da. Alde batetik egongo da One Last Breath, dala eneko zubi aurreko aste batzuk aurkeztu euskun joku ez. Horren demoa kalatuko da bertan. Eta bestetik egongo da bai, desalen bertan komente dugu lebe bai inoz irratzaioan, dala Estudio Circenseseko Nafarrak endabien bideo jokue. Gaur bertan trailer barez erakutsi da beganera, eta kriston itxurideko lasan behar dut, dalako walking simulator bat, hori ez da, testu askoaz, nahiko patxadea jolastekoa, baina oso itxurona deko, eta honek be agindu dabe bertan demo egongo dela. Orduen, hoize, kainak 13tik 20ra uste dela Steam Next Fest, orduen egun horretan demoak probetako aukeri egongo da. Aipatu dugun zenataz gain Cult of the Lamb egongo da, Nine Souls, bai, inoz berbaintela honeri buruz. Guza interesgarri pilo goten dire, genero danatakoak, bai garatzaia handizek, txikizek ez, orduen merezi du bertatik buelta bat emotia. Ganera da formatu bet, ja beste batzuk nik uste kopizingo da bela, ze Xbox berabe zurrumurrun arabera antxeko zuzarretxekotan dabil, holako demoan jaialdi moduko bat. Orduen, bai, hori, PC-erako izen da, edo noke ordenagailu eta eukine, merezi du, ezta? Lander, igual interesgarri izango zen ranking bat ero egitea, ez? Gehien itxaroten ditugunena, ero? Hori blogean ipintzeko moduan, ero? Adibidez, bai, oso ondo gongo zen. Demoena da gauza bat, leno asko ibiltzen zana, eta guztiz galdu dana, eta interesgarria irutze zaitze, jolas batek 60 euro balio ditunean, eta jaz dezaten PlayStationekoak eta ja daudena 80, 80 euroko jolas bat itxuan erostea exagerazio bat irutzen zait, orduan. Irutze zait oitura dala rekuperatu erdana, gutxienez. Eta nik uste kontrakoa, bai, ez? Garatze txiki askon jokuek dinosu, igual honegaizik 10 euro bat izen be, ez tozte merezi du, igual joku txikize da, baina gero probetan zu da dinosu, jode, oso ondo dau, erosingo dut. Nik uste interesgarri dela, demoak legalki probatzeko aukera. Bai. Zantzari parik, eta nik uste jentiek oso erantzun hona auki dauela, eta Steamiekoak superposik dauz, eta gerotan jergizat abiltzi moaten oneri, osak, itxel. Bai, ideia hona da. Eta, bueno, esan dezun bezala, bi euskal joko ateako dira, biak kasualitatez Nafarrak izango ja, orain arte Nafarroatik jolas asko ez ditugu izan. Bueno, beira, biak elkar eskutik helduta etorriko ja, eta probatuko ditugu, eta bueno, esango izuegu gure iritzia, eta ber nola dijusten jolasak. Zeurazki ondo jongo diala, ze hau ja ez dia besteetan ikasleek behaien proiektu amaieran egiten dituzten jolasak ondo goten diana, baina mugatuak izaten dianak batipat denbora muga hori izaten dutelako, baizik eta hau ja bi estudio horta dedikatzen dianak dira, beraz jolas gehiago espero dezakeun jolasak dira, eta zeurazki eskainiko dutenak. Ikusi talerrak, One Last Breath eta The Silent Swan, ze kriston itxuridek ebizek, eta merezi du ikustia. Bueno, mentxe usten dugu erratzaioa? Edarto, beste bat erarte izenbiko da, eta ia hurrengoa azkena edo estan azkena ikusko dugu, baina momentuz berton itxiko dugu. Bai, ez dakit justu Damian erori eintzaigun edo zer, baina bueno... Perfecto. Neu despeditzen dut, hurrengo irratzaioa izango dugu ja demoraldiko azkena. Imaginatzet kako txartean eiru honetakoa izango dela pixkat jungo dala irratzaioa, aurkeztu dian jolasatik da pixatik ditzia emango deula, eta bueno, gero igual analizian edo erakiko dut zer egin, nik debate bana ez proposatu urrengorako, itzengo dugu eta ikusiko dugu, agian beste analiziat egiten dugu, baina bueno. Eta bueno, Damian, ontsu itzuli zeanez, agurra ematen zuri uste dizut. Bueno ez dut azkenengo zati hori entzun, así que komentatuko dugu, eta bueno, besteri barik, azkenengo saiorako itxointzen zaitzuegu, eta bi aste barru, espero dute berri zuekin izatea. Eskerrik asko, Aritz eta Lander,
eta hurrengora arte. Agur. Aio, Aio arte, agur.